Bueno, lehenengo puntua, 2025 urtarrilaren 28an egindako ohiko osoko bilkuraren akta onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede del acta de la sesión plena ordinaria celebrada el 28 de enero de 2025. Vale, pasamos por lo tanto, se queda aprobada, pasamos por lo tanto al segundo punto. Alkatetza ebazpenaren berri ematea, 23-25 zenbakitik 71-25 zenbakira. Dar cuenta de las resoluciones de alcaldía, número 23-25 al número 61-25. Bueno, dekretu hauek komisiotan ikusi dituzue, eta, bueno, badaukazue zer esanik, hori, pasatuko gara beste hurrengo puntura. Hirugarren puntua, martxoaren 8ko emakumeen nazioarteko eguneko adierazpena onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede de la declaración del día del 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. Hau batez onartzen da, queda aprobado por unanimidad. Laugarrena, informazio batzordetan landutako gaien berri ematea. Dar cuenta de asuntos tratados en comisiones informativas. Bueno, puntu guztiak ikusi dituzue, aipatu egingo ditut. Hau da, berdintasun komisioan ikusitako puntuak, dauden tailerrak, koordinazioa hezkuntzarekin, hau da, eskolarekin egin diren tailerrak, foro soziosanitarioa suspertzeko aukera, eta asmoa badakagula, eta emakumeen nekazaritza soka, eta martxoak 8ko programazioa. Eta hurrengo puntua, azkenengo Nerbioi Baizabaleko mankomunitateako iraunkortasun batzordearen urtarrilaren 23ko bileraren aktaren berri ematea. Eta hurrengoa, obra txikien lizentzia buruzko alkatetza ebazpenen berri ematea, hauek ere ikusi egin ditugu batzordetan, eta kultura sailak antolatutako jardueren berri ematea. 2025ko inauteriak Hiribilduaren Fundazioaren 650. urteurrena oroitzapen programa. Emakume ekoizleen azokaren parte hartzea. Gero, haur eta gazte zerbitzuek antolatutako jardueren berri ematea, 2025ko Gazte Santuko udalekuetan izena emateko epea irekitzea. Gaztelekuaren irekiera eta programazio berezia 2025ko Gazte Santua dela eta 2025ko 3 hilabetekoan ludotekan izena ematea. Gazteen emantzipazio eta enplegu zerbitzuak antolatutako jardueren berri ematea, elikagaien higienea eta manipulazioa eta alergenoen kudeak eta ikastaroa. Gero, uoko kirolak, abeek, udal kirol instalazioetan kudeaketari buruz hilero egiten duen txostenaren berri ematea. Eta azkenik gizartekintza arloan 2025ko otsailean izapidetutako espedienteen berri ematea. Eta azkenengo puntua, erregu eta galderak. Ez dago gorrengoan ez arras. Ez dago zue ezeretzen. Ni bakarrik komentatzea, badakizuela hasiko direla kiroldegian lanak ja haustute ostegun honetan, eta, hori dela eta gireilekoa egon behar dela itxita hilabete batzuetan, 6 hilabetetan hain zuzen ere, eta, kiroldegiko bazkidea direna, bakizue kirol txartelaren bitartez beste herri batzuetara joan aldirela hango instalakuntzak erabiltzera, baina kasu batzuetan ordutegia mugatuta dago, lehentasuna emateko herrikoi. Eta, kasu honetan jakinaraztea eskatu egin diogula Arrigorriako udalari, astean zehar ordutegi hori gogotarrentzat handitza. Aztertzen ari dira, eta ulertzen dugu lehentasuna eduki beharko dutela Arrigorriako biztanleek, baina behintzat eskaera luzatu egin diogu eta erantzunaren zain gabe. Beste barik, amaitu etzaten bat gaurko osoko bilkura. Eskerrik asko.